Donostian, sirena hotxak, aterpetxea zabalik, ez zela zabalik, temperatura gora berak, guazen Donostiara bertara, Oiane Larretxea. Gabon, ikusi dugu, ikerketa lan bat egin duzula, publikatuta behintzat, nahi duenak xehetasun gehiagoz badu jotzerik, nahi zera garara. Zer da gertatzen ari dena sirena aterpetxearekin, protesta ugari izan dira azken egunotan, temperatura bajuak, negu gorria etorri den honetan, etxerik ez duenak kale gorria besterik ez duela, eta azken albistea esan dezagun itxita ez zegoela itxita. Turistek behintzat bazutela bertan egoteko aukera? Bai, guazen testu ingurua jartzera, Donostiak baditu udal baliabide batzuk, kalean lo egiten duten personei babesa emateko neguko gauetan, baina plazak ez dira nahikoak, izan ere gutxienez 250 personak lo egiten dute gauez Donostian bakarrik. Orduan, muturreko hotza dagoenean irekitzen da La Sirena izena dutean zehar, aterpetxe, arruntza, turistentzat, ez turistez irekita dagoena. Zer gertatzen da, muturreko hotza dagoenean, irekitzen dela kalean lo egiten duten persona hauei. Urtarrilean negu gorria etorri da, esan duzun bezala, eta 8 egunez jarraian irekita egon da, eta halako batean ostegunean zerbitzua itxi egin zen. Norabaiteko justifikaziorik gabe edo udalaren aldetik inolako azalpen zehatzik eman gabe. Zer gertatu da, asteburuan zehar jakin dela, modu nahiko berezian izan ere irrati batean emandako elkarrizketa bidez, Liturriek eman dute jakitera, pasadan asteburu honetan turista talde batek erreserba bat eginda zuela denbora bat atzetik eta hura errespetatu da. Orduan noski, eragile sozialetan eta hiritarren artean eskandalu bat dela komentatu da eta tamaldu da utzi dalako jendea babesik gabe 2-3 gradu egiten ari da gau hauetan. Hori da auzia. Orain turistek alde egin dutela, atzo gauean igandean berriro ireki da persona hauei gau hauetan babesa emateko. Azalpenik izan dezake jardun honek? Bitxia baita, bolo-bolo ondu den gai bat izanik, egun batzutan luzatu izana, azkenik puntu honetara heltzeko. Azkenean gertatzen da, egia agertu egin dela zein da. Esan dute, besteak beste arrazoietako bat izan dela, turista hauen reserba bat zegoela. Zer gertatzen da, solapatu direla nolabait turisten reserva hau eskubidea osa dutela eginda zegoelako eta baino lehentasunezko behar batekin dela kalean lo ez egitea. Orduan ez diote eragile beste udal baliabide batzuk badaudela, adibide bezala jartzen dute Uliako uba aterpetxea eta bazegoela aukera turista hauek hor kokatzeko edo badaudela medioak ere, medio ekonomikoak turista hauek ostaturen batean kokatzeko, hau da, ordainpeko ostatu batean, baino gutxienez lehentasuna izan behar duela inork kalean ez dezala loer. Oiane Larretxea, zaitu gehiegi luzatuko, baina atera genezake ondorioren bat, etxerik ez duen hori izenik gabeko kasik izaten dela eta akaso empatia gehiago erakunde publiko, zerbitzu publiko eta norbanako edo eta ingurutik igarotzen den edonoren aldetik? Bai, ez dutela izenik, ez dute aurpegirik askorentzat, baino pertsonak dira eta gu goxoetxean gauden bitartean jendeak kalean lo egiten du, bizirauten saiatzen ari da. Orduan nik uste dut irtenbidea nahiko sinplea dela eta eredugarria izan gaitezkela eta da horrelako zerbitzuak turistei begira neguan itxistea, hau da, zerbitzu hori ez eskaintzea eta benetan behar dutenei eskaintzea. Urrun ikusten dugu akaso ez da, askotan kale gorrian geratze hori, baina akaso ez da, uste bezain urrun ez da? Bai, urrun eta gurekin ez doan zerbait, behin etxean sartzen dirala badirudi arazoa edo errealitate hori ez dela gure errealitatearen parte, baina gauza da diote eta Donostin bakarrik
gutxienez 250 personak egiten dute lo egunero, gauean lo kalean, eta negua oso gogorra da. Oiane Larretxea, gara egunkariko kazetaria, eskerrik asko kolpez kolperik kaso egin eta tarte hau eskaintzagatik, laster batean ere espero zaitugu, eskerrik asko, muxo handi bat. Eskerrik asko zuei, muxu.